Naiz irratian, bigarren kafea. Iuezazue volumena asteazkena da eta bigarren kafean, asteazkenetan musika dakarkigu barra. Gaur Iñaki Lasak bigarren kafea hartuko du gurekin. Bigarrenez, hemen daukagu gure asteazkenetako aurkezlea. Iñaki, gaur bai, ezta? Gaur zer? Bigarren kafeko ikastaroa egin duzun. Jode. A ver, Goiuri. Esan diate adarra jotzen ari zinela eta ez dela bigarren kafeko ikastarorik existitzen. Baina, sinistu zen nion gainea. Bueno, baina jakin dezela bada ez bare efemeridak prestek aritu ala. Hau bai lankide fina. Eta, hau bai lankide fina. Hasi. Gaurko egunez jaio zen Vasili Vasiliev Kandinsky, margolari eta pinturaren teorikoa izan zen, eta 20. mendeko artistarik ospetsuenetako bat izan zen ere. Pinturan... Adios, berkatu. Gidoia kale egin dizu. Gidoia kale egin dit. Zela gehiago fina, Iñaki. Ez, baina, esango izu bazat, Iñaki. Zu pentsatu, Kandinskitaz hitz egin ateke Basil edo Vasili Kandinsky bezala, ez da egin nola oskatzen den, baina bada ezpadago Jurikor bigarren izen ere sartu du. Vasili Vasilievich Kandinsky. Ea trabatzen zinean. Gero gidoian ere trampa jarri dizu. Ez trampa jarri. Eta bigarren trapatxo hori naiz, baina bueno, nire abstrakzio horretan erori naiz, eta bueno, pinturaren abstrakzioaren aintzindaria izan zen, eta Kandinsky bere obraren irudikatu nahi izan zuena zen, ideia garrantzitsuenetako bat musika eta soinua. Ba, musikaren munduan murgilduko gara, zalantzarik gabe. Gaurko egunez jaio zen Antonio Vega 2009 urtean hil zen, baina besti asko utzi dizkigu guk gozatu alizateko. Natxa Pop taldearekin 6 disko atera zituen eta bakarka beste 5. Nik uste dut Antonio Vegari bigarren kafea gustatuko zitzaiola. Abesti baten esaten du, y es que no hay nada mejor que revolver el tiempo con el café. Ez dago denbora kafearekin naste baino gauza hoberik. Ez dakit berari bigarren kafea, baina bigarren kafeari Antonio Vega asko gustatzen zaio, bai. Es que no hay nada mejor que revolver el tiempo con el café. Es que no hay nada mejor que componer sin guitarra ni papel. Paralelas tienen siguiéndome espacio y tiempo. Antonio Gala edo Pablo Nerudaren poemak musikatu zituen, eta artista askoren omenezko lanetan parte hartu zuen. Freddie Mercurytik Enrique Urquijora arte. Pau Donesekin ere aritu zen elkarlanean. Kompleto abestia egin zuten batera. Tamalez bi artistak gaztegi hil ziren, biak 50 urteren bueltan. Eskerrak beraien musikak betirako iraungo duen. Una persona media, ¿sabes a qué me refiero? Soy un acorde incompleto, menor y desafinado, que va persiguiendo notas sin lograr una canción. Un rosal sin hojas secas, un perfume sin olor, una película de cine sin final en el guión. Soy un completo incompleto, si me giro y no te veo. Ui, barrazka bazkago estudioan, gure janpotiarrak. Eta 1919ko abenduaren 16an, Pierre Delano jaio zen. Edith Piaf, Charles Aznavour. Nola zen Aznavour? Joi, segulako astelena daukago. Petulante xamar sonatu dizu. Aznavour? Eta? Petula Clark.
Ba, abeslari guzti hauen letrista izan zen. Guztira 500 abestitik gora idatzi zituen. Gaurko egunez Billy Gibbons jaio zen, Texasen 1959 zein eta ZZ Top taldeko gitarrista eta abeslaria izan zen. Gibbons? Gibbons. Zara, Gibbons. Zuk esango zuela dala. Gibbons. Nola da? Ah? Zior zaude? Ez. Akabáramos! Zubadekizu jokoan apostu egiteko ziurtasuna baino doa joberik gola. Esan izan bazen gaizki zegoela, Jokoaren aurka, bigarren kafea, jokoaren aurka. Gu bigarren kafeak apostatzen ditugu. Ez que zuk kafetik nola ez zen da ditzen? But now I might be mistaken. Sekulako musikaridea. Gaurko egunez, Ludwig van Beethoven jaio zen. 250 urte betetzen dira historiako musikagile garrantzitsuenetako hau jaio zenetik. Talentu zein sufrimendu handiko gizona izan zen Beethoven. Gortasunak etxipenera eraman zuen, bere hitzetan nola hartu niretzat beste edozeinentzat baino askoz balio handiagoa duen zentzu baten ahultasuna. Beste kidekin alderatu ezin daitekeen bikaintasun gorenean izan nuen zentzu bat. Egoera horrek etxipenaren mugara eraman hau, eta behin baino gehiagotan pentsatu dut nire bizitza maitzea. Horixe aitortu zuen. Ui, Beethoven bai petulante, nere bikaintasuna eta Jesus. Ba, Beethovenek mundua gorrotatzen zuen, eta munduak aldiz zeharo maitatzen du. Azken urtean egin zaizkion omenaldiak ikusta besterik ez dago. Bereziki Europan, non bere 9. sinfonia Europar Batasunaren ereserki bilakatu den. Nik ordean nahiago entzuten ari garen hau. Juli Jutxadiri eskainetako Claro de Luna. Zini? Bueno, nahikoa deu! Kandinsky. Vasilievich. Vasilievich. Beethoven egindako omenaldien artean duela egun batzuk Joseba Beristainek hitzaldia eman zuen Beethovenen musika zineman izenpean. Beethovenen musikak eta zinemak elkarrekin egin duten bidaia azaltzen duena. Ba, guk ere musikatik zinemarako bidaia egingo dugu. Gaurko egunez pelikula asko estreinatu ziren. Adibidez, 1969an Hello Dolly, Kaixo Dolly, filmatu zen. Jake Lee zen du eta Barbara Streisand, Walter Matthau edo Michael Crawfordek antzestu zuten. Eta 1985an The Color Purple estreinatu zen. Steven Spielbergek zuzendutako. Ze kolore? Purple. Zatu daizu? Hala bai. Ez que nahi zotiaz. Steven Spielbergek zuzendutako filma, Alice Walkerren izen bereko liburuan oinarrituta. Eta 1984an sekulako pelikulatza estreinatu zen. Dumb and Dumber. Inozoa eta inozagoa. Zue biak? Broma da. Joe. Bueno, bai. Igual bai. Edo ez. Gero etorri, Kilgerrak kaldatu inbar diteu. Zeratik, Ez dira sondo. beti zure kontratu katzen dielako? Zu hemen broma eta broma gero etorreko, zea Gabon kanta, eske, hemen jarriko zu Gabonetako kantu bat. Baspaldi ez ziazula jarri, eta esan genuen egunen bat jarriko genula. Bueno, Gabonak oso zentzu zabalean ulartu daitezke, baina egunean behin nahizu. Egunean behin, ojo, kuidau, aste honetan bukatzea egunean behineko denboralia, asko dago jokoan. Iñaki, zu jolasten alduzu? Ze bigarren kafean Ja, ez zaude taldean. taldea badaukagu. Jolasten Bueno, ba, sartu ni gau serpentira lortu ditut. Oh! Ua, Amarreko Nik atzo baino gaur seiko txatxu batekin inedola. Bale. Ez aldatu gaia, nik nire Gabon kanta nahi dut. Ai, hemen doa, Tori. It's gonna be on December, making memories. Gozatu hau, baina gure sarrerako azken kantua gozatzeko modukoa. Zaudete? On December, 'cause it's hard. Sabrina Claudioren Warm December. Sabrina Claudio! I got you with me. Eta ez Xabino Kuadra. Sabrina Cuadra! Bere dislexia gaizki pasarazten nago zoekin. Warm December! Abendu epela, gaur bezala. Bueno, epela izan da, baina guain hasia freskatzen, Baina lasai, guk goxatuko dizuegu gure musikarekin. Zein elkarrizketatu duzu doinotatik aratago podcasten? Zuriñe Rodríguez. Epe! Eta bere bizitzako 5 6 abesti entzune Sei? baituzue, ez galdu gure podcasta.
Eta hemen, aurrera pentso bat. Entzun. Él me dijo que era libre, como el mismo aire que era libre, como las palomas que era libre, y yo lo creí. Ahora es tarde, Bai, Rocío Jurado bigarren kafean. La más grande. señora. Gero kontatu izan anekdota bat, la más grande buruz. Lo de mí. Ahora nadie puede apartar lo de mí. Eta badakizue, astazkenetan saio akustikoak izaten ditugula. Kotxeetan bateria arazorik ematen ez badute behintzat. Beraz, gaur, ongibidean, Xabi Solano Maiza izango dugu gurekin. Ez dakitza besti joko dizkun eta uste dut berak ere ez dakiela. Baina gauza bat garbi daukagu, gaur kanpotiarren eguna dela. Irati Trantxe eta Ani Elizek etorreko dira gurera, eta bizitza sustengarriak izango ditugu euri. Ba, ni hasingo nitzake, Nire bai, Inigo, zu ez ego, Bai, nolakoak zeaten. Ba, benduak 16 ditu gaur, eta dizpeinot esan dugun bez dela, asteazkena da. Pegarra jarri, ez dizu gustatzen Juri? Ez, izan da sorpresa de hain, ze ona. Bimila mazazpian gorko egunez Michael Prophet hiltzen, dancehall jamaikarraren sortzaile handi horietako bat, Ingalatran hiltzen, 60 urterekin, baina kanto handiak utzi zituen, eta euren artean Love and Unity kantu, Some are sticking for a keep, the other are flicking ratchet, but I'm here to teach you what's right from wrong. Eta noski, gaur ez dugu orainik lantalde aurkeztu, eta aurkezte benetan hasi beharko dugu, naiz eta bat sasi aurkeztuta badagoen, Juri berarekin asko sartu delako. Iñaki lasa joituko ze. Oituko naiz, eta bueltak etorriko dira. Iñaki! Juri ez egin zarandia. Oye, non espero, Ez, Atxaldeon. Atxaldeon. Eta izketan ari zauzion hau. Zein da? Inigo asentzio lau zuen. And I wanted to be free. Let's live in Ba, hoxe. what I need. Eta gaur 114 du bigarren kafeak,
nun eta ez deun saioren bat ola bidean galdu, ze hori gertatu izan zaigu. Pasea izan da saio Ah, honetan. vale. Hola, Baina lola Iñaki superlangine fina da. Oia, ez zaigu pasatzen. Ai, ba, ze pasatzea? Aserre? Jeloskor nago, Iñaki. ui, Oi, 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 oh yeah. a ber, Goiuri biak superlankide majoak zate, baina gauza zudak eso abantaia, eta da, Iñaki ez dala Beyoncé. Hori ez ez lortuko. Beyoncé bakarra zego estrenon da inbidaude Iñaki. Bueno, ez izango, bilen zeusten duzte. Horrein, aurkituko dizu, hola, badukaz musikari amerikarren baten antza, Ja. Baina ez da torkit, baina, bai. Bueno, pentsatu, eta programa errikata. Edo entzutek esateko. Hori da, Gure telefono- gure telefonora, Goiurik esango dizuen telefono zenbakira. 6 Zazpi bi, 5-4-4 telefonoan, iritsiko da eguna, lai entzule fin hori. Goiurik ikasiko du, egunen batean, ez dakiko noiz, baina ikasiko du. Bigarren kafearen telefono zenbakia, 6-8-8-7-2-5-4 telefonoan, zuen WhatsAppak bidali eta esan zeinen antza du Iñaki Lasa Eturak, edo beste edo zer gauza esan dezakezue. Zer maite duzuen esaterako, ze horri ere heldu beharko diogu. Eta heldu horretik noski, gure gaurko gonbidatu taldetxoa, aurkeztu behar dugu. Irati Trantxe, aspaldiko, ongi etorri eta arratsaldeon. Urbildu mikrora, musikoarekin ari zarete eta mikrora urrun xamar, alde zuela behintzat. Prestatu zure maite duta? Bai, kotxean torri naiz eta bai. Ui. Errepesatzen. Ez dakit, mugarik gabeko Xavier Martinezi esan ote dio inork maite duta prestatu egin martzuela, baina aldez aurretik, arratsaldeon eta ongi etorri saiora. Etorri, esarak izerta izaren, prestatu dut. Hori da. Sartu mikrofona biogola maiaren iskinean edo eta hurbildu mesedez ahora, ze bestea hemen bitingo. Hanek ondo zeuken jarrita. Elizegi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Hola, bai, aldearra. Ojo, iritsi dela leheneko mezua. Iñakik Mikel Marquezen antza du. Oho, ez da estatu batu barra, baina badu amerikanotik zerbait Mikel Marquezek ere. Lehenengo alia, ez diotela, Bai? Mikel Marquezen entzakotela. Bai. Ez da gini, baina, bueno. Adinegatik izan. Baina. Etorriko dira. Bueno, nora hasiko da maitu dutekin? Irati, ze prestatuta ekarrigu. Kotxetik. Irati Trantxe, zein da zure maite duta? Ni gustatzen zait etxeko timbra jotzen diotenen lagunek. Ui? Hoi da nire gaurko maite duta. Oso 80 igual, ez? O 90 Zoki, larogik. A ber, 80 jakiteko, behan du xamar jaio ginen. Ez flipatu, osea, goiuriri arraziak ematen dizkiula gurekin sartzeko. I wake up in the morning, what do I see? Gunmen standing over me with Hola, rege giroan arrankatuko dugu gaurko saioa. Zein izango da hurrena, maite dut botatzen? Ni? Venga, Iñaki. Venga, ni maite ditut urte amaierako zerrendak. Urtean be? Urte amaierako zerrendak. Ui, adina. Ui, Beethoven. Bagizue, musika zale. Gaur norbaitek oiu egin dit belarrira. Eta ez dakit tipanoa sotxukun utzi didan. Emozioz gainezka baino. Eta ze mozio joazur urte amaierako zerrendak? Ba, egia esan ez ditut gehiagi preparatu. Beti usatzen da hori abendu bukaeran ikustea urte amaiera urte osak zer eman duen. Eta, bueno, gaur hortzen ez nire kotxean pentsatzen, zein izan diren gehien gustatzen diskoak, liburuk. Eta, bueno, gutxi batzuk urte zaizkit bazpare galdetzu bazinet. Urte berrirako planak egiten dituzen horietakoak zeate, esaterako, urtarrilean polikiroldegira jun eta desapuntatu egingo naiz. Horrelakoak egiten dituzuek? Ez. Baina gustatzen zaizkizu zerrendak itea edo jendean zerrendak irakurtzea la zerrendak orokorren? Bilak, ariketa polita dagoatzeko ze mandun urteak. Eta, bueno, beti ere interesgarria da besteena ikustea, ze galdu dezun jakiteko. A ber, eta zein da zure top bat? Top bat pelikula, top bat liburua. Wow. 2008koa. Wow. Justo esan ez du pelikula eta liburua prepatu gabenekana. Ez, liburua egia esan, ez dut ez da bat irakurri 2008en argitaratua, baina justo urte hasieran irakurri nun klasiko bat, pila gustatu zaitela,
eta zen la sonrisa etrusca, San Pedrorena. Eta uste dakan xamurtasun hori dala 2020erako oso egokia. Zein azan liburua? San Pedro, Jose Luis San Pedro. Nei bat oparitu ziaten, baina oraindik ez dut irakurri. Irakurriko eta irati, zin dagizut. Zatitxo batzuk irakurri dut, baina hola. Because the world is confused, they don't know what to do. Zein da zure maite dutan, Elizegi? Maite deutak improvisatzea. Hori errepikatuta da hoia. Norbaitek esan izan du hoi bai. Eta ane beraz egite zatezan izan. Ez ditzen izan. Pasa palabra. Anik maite dut, aiskietu hitza. Ara? Euskaraz baditzat oso polita, aiskietu. Ez, aserrea gainditu, edo gauza asko esan ditzake, aiskietu, ja. Eta maite etornatzen dagoena, norbaitekin aserretu eta aiskietzea. Baina, aiskietu, hola esan da, adiskidetu, horitzateke. Asko maite eten hitza eta kontzeptua. Askotan aser naiz aiontan, eta askotan aiskietzen naiz, baina ez da dira inorra hasi pentsatzen. Hemen aserre daudenak gina dian. Ez da txil. Xabi, zu balduzu zure maite dut dagoeneko improsatu alduzu? Nik ez prestatu, baina oso identifikatuta sentitu naiz, bai musika zerrendan kontuegatik, urte amaierako zerrendekin, oso musika zarean naizerako. Gero baita harritu dit etxea deitzekoen kontua. 80. hamarkadetan ikusten, 80 bukaeran hori ja bukatuko zara, baina gogoratu dut. Eta gero esan dezuna kiroldegiaren kontua beti, nik ere justu asmoan euken urterrien desapuntatzeko. Zen urte hau osorik ordaindu dut, osorik endu diate, eta ez dut erabili, esango ez eskusa bakarra COVID-a izan dela. Baina eskusa gehiago jarri. Nik egin nuen duela 3 urte, da horrezik txista mantentzen. Hola, bota eta bota. Maite duti falta zeigu? Aio! Zeina falta da zurea? Bai. Ai, ni bak izin da zure maite duta. Esan. Nekin sartzea. Ustedes esan martzen una, ni, askaz politiagoa zan. Ez da egia, Iñaki. Vale, poste naiz. Venga, seguro maite dezula kantu hau. A ver. Donde nos llevó la imaginación, donde con los ojos de Bai. Baina ez du balio esatea hau maite dute. campos, Zein da zure maite dut hau, Juri? Ez que ez dut prestatu. donde se creó Hanek ez prestatzea pase badu. la semilla del cielo azul. Volveré a ese lugar donde Badakitzen den ere maite duta. Ui, a ver. Parrengo zu, baina... Nik basta prestatu gaitu tromboiak. Esan aurretik ja, Naiz irrati. ai hau etzen. Dauket prest, hau. Esan ez du akaso ez? Maite ditut, parrengo zu, baina... Gabonetako iragarkiak. Loterian iragarkia, edo... Freixenetekoa ere bai. Freixenetekoa, edo Ferrero Rocherrekoa, edo olako iragarkik. Kustutu zeatik zuden muga batzuk bigarren kafearen lokalaren gabonetako dekorazioari buruz. Mugak ez, mugari gabe. Ja, Mugarik ez. Mugarik ez, baina honen bukatuko zuen ez dakit ze ematen. parece hablar, mueve el mundo y con gracia le ves bailar y con él el escenario de mi hogar. Beno, maite dutak bota ditugu, Goiuri Iñakirikin sartu beharrekoa, eta kanpotiarren tartean murgildu behar dugu. Aurreratu dugu, bizitza jasangarri erantz egingo genuela bidaia edo osnarketa tartea, eta tokiko politika publikoetatik bizitza jasangarri eta arantz edo, egingo dugula bidai hori erati. Bai, pues hoxe. Zuk esan, nurik abiatuko garen, eta zenbagarren nasan hartu behar dugun trena. Bai, gaur bitzen gau pixkat, mugarikabek onden zuten zait? Horrela bai. Bale. Ikusten izun, eta gestu ukulatzen. Gida mugarikabek, kolektiba ekizkarekin, gero berak kontatuko dugu betez, baina
argitaratu duten gida batean oinarrituta hitz egingo dugu, eta egia da honetan ni prestatzen eginala ikusten genuen hauetako gauza pila bat aurreko astetan hitz egindako direla, eta modura batera, gida honek egiten zen, kanpotiarrak tarte honetako, hori, gai pila bat, jorratu ditugunak, eta jorratzen jarraituko ditugunak, modurun bateran ordenatu, pixka bat, instituzio publikoetatik, baina ez bakarrik, ez? Orain dela aste batzuk hitz egin genuen, nola komunitate eta instituzio publikoen arteko erlazioa, Iruñako, ez, aferaren arira, eta hortik ere, ez, izugarrizko erlazioa zeukala, denen artean egin behar degula hori. Eta pixkat, hori azalduko dugu gaur, eta horren inguruan hausnartuko, azaldu baino gehiago, horren inguruan hausnartuko dugu, eta gero, interesa daukana, gida dukiko hor gehiago sakontzeko, ez? Vale, eta badazkagu hor, bost ardatz edo bost bide heltzeko, baino, lehenagotik kokatu behar dugu gida honen zergatia, eta uste horretarako gainera, luxuzko gonbidatua, badago egin hor. Hori da, Xabi Martínezek, mugarikabekoa ez, hemen daukagu, eta orduan berak kontatuko dugu pixka bat, nondik sortu zen gida hau, edo proiektu hau, eta pixka bat, ez, kokatzeko, eta nondik norakoak, eta, testu ingurua. Kaixo, mila esker, ezagit luxuzko gonbidatu naizen, baina dagoena da, eta horrekin konformatu barko zeate. Guretzat freixeneteko doratuak, baina askoz de luxuzko bazara. Bueno, bizitza jasangarrien kontzeptua, lehenengo konbenida argitzea zer iditzen digun. Guk ez dugu ezer asmatu, baina hitz gutxitan eta sarrera gisa esan daiteke bizitza jasangarrien kontzeptuak bateratzen duela, doztartzen duela alde batetik feminismotik edo ekonomia feministatik datozen aldarrikapenak, gero gizea eskubideen edo justizia sozialen bidetik datozen aldarrikapenak, eta gero ekologismo mugimendutik edo hazkun ekonomikoaren aldarrikapen horietatik datozen beste zenbait kontu eta zenbait aldarrikapen. Ez da ezer berria, berez, baina batzen ditu mugimendu askok jasangarritasuen ideia horren barruan lantzen zituzten gauza. Zer normalen jasangarritasuna hitz egiten denen, gehien bat imaginatzen dugu jasangarritasun ekonomikoa edo jasangarritasun ekologikoa, hortaz hitz egiten gaituzte, baina guk uste dugu horri batu egin bartzaiola, noski, baita ikuspegi feminista bat, eta ikuspegi global bat, nola gure hemengo bizitzak eragina duen beste herrialde batzutan, eta alderantziz, eta olako kontuan. Eta noiz hasi ginen hau lantzen, orain dela 8-9 urte, krisi garaian, aurreko krisi garaian urte hartan, baita ere esaten zitzaigun krisia ekonomikoa zela, bakarrik, baina bagenden zenbait mugimendu desberdin, bai ONG mugimenduetatik, sindikatuetatik, mugimendu sozialetatik, usten genuela, ez da guz bakarrik, jendarta handio bat, krisia zela bakarrik ekonomikoa, hor genukagula ja klima aldaketa, zaintzen krisia zegoela hor ere, eta azken batean krisia etzela bakarrik finantzieroa, baizik eta globala zela, eta strukturala nolabait esateakoa, ez? Krisi asko zeudela, eta besteen artean harreman estua zeola. Orduan, elkartu ginen kolektibo guzti hauek, guztira prozesu honetan 18 bat edo parte hartu dugu, oseitako batzuk, baitare kooperatiba, Goiener bezalako kooperatiba, Bizirur bezalako elkarteak, ekologistak martxan, Emaus. Eta, topaketa batzuk antolatu genituen, 5 topaketa Bilbon, deitu genitula desazkunde eta bizitze hona topaketak. 5 urtetan zehar, bakigu gustatzen zaigu guri pila bat erreflexionatzea eta gauzei 1000 buelta matea, orduan, egin genituen 5 barne topaketa, ez bat, baizik eta 5 urtetaz, egon ginen buruari eragiten, eta zenbait gaietan, topaketa baitan zenbait gai landu ziren, ez? Adibidez, ze harreman dago lana eta lanbidearen artean, gaza berdinak diren edo ez, transizio energetiko bat, gaur dugunen eredu gutxaietik beste bat garbiagora nola pasatu, petrolioa amaitzen denerako, aspalditik gabe entzuten ondoren, petroliaren ondorengo gizarte bat edo jendarte bat nola eraikitzen dugu, ez egingo dugu petroliotik lan egiten duen jende guztiarekin, adibidez, nola antolatu lanpostuak, etxe bizitzaren egoera,
Orduan, 5 urte horietan landutakoarekin, publikazio bat atea genuen, mugite genuen alde batetik bestea, eta 4 gai definitu genuen lan egiteko. Elikaduraren kontua, energiaren kontua, energiaren transizio energetikoa, pertsonen zaintzaren kontua, eta bueno, beste, bat utziet? Ekonomia. Ekonomia, beraz. Eskerrak hementzat ere. Eta, bueno, bizka gai hauek guztiak lantzerakoan, 4 printzipio genituen alde batetik pentsatu beti gaudela naturaren baitan, ze gai batera zaidan, menpekoa garela, ez? Gero beste menpe gaudela ere, elkarren menpekoa garela, gero azkunde ekonomiko posible bat hasta el infinito ez dela posible, beti izaten digula, aztu egin behar da, ez dela posible, eta gero beti ikuspegi feminista bat eukitzea. 4 ardatzoiekin lan egin dugu, urte 8-9 urte hauetan, eta ditugu liburuak, publikazioak, komikiak, dokumentalak, kaleko antzerkiak, hainbat historio jendeate egizteko, eta hain justu ari geha, instituzioetan ere ikerketa pixka bat sakonagoa egin dugu, eta instituzioetan, konkretuki udaletxeetatik zer egin daiteken bizimodu jasangarri hauek bultzatzeko. Eta hor dituzte, XXK kolektiboko kideak, Silvia Piris eta Maia Perez Orozko zengu ez geha espezialistak udaletxeko klausuletan eta kontratuetan eta lako legedietan ez, baina laguntza behar genuen eta lagundu gaituzte. Interesgarri dugu ikustea ez, nola udaletxea direla ez, gertuen gaudenak ez, eta ikusiko dugun bezala, nola politika hauetaz edo ikuspegi honekin berriz egian, esaten, eske hurbildu behar da, ez? Hurbildu behar gera eta berlokalizatu behar gera, eta bai hori aspektu askotan. Eta orda nola horretarako, ez? Gertuen dagoen instituzio publikoa badaran, azkenean udaletxeak diren, ez? Eta azkenean lurrari lotuagoa daudenak, eta ez? Eta, bueno... Ere bai, lurralde... Eta azkenean hor nola ez, elkarlan ere bai herritarrekin ez, agian zuzenagoa izan daiteken, eta orduan hor, bueno, ze erantzunkizun jakinda, badaudela mugak, ez? Eskumenen aldetik, eta ez, azkenean, antolatuta dagoen bezala, baino, era berean, ez, baitare zirrikituak bilatzeko behar bada, azkenean, ez, instituzio txikiagoak dira, eta gertuagoak, eta orduan, pixkat, interesgarri irutzegun ere ikustea zergatik, ez? Ematen du askotan, esaten daula, eske sistema, ez? Eta orduan bagoa sistema batera, eta zaila dela, esatea ez, ontaz ari gera, gure egunerokoa ari gera, eta orduan gure egunerokoan dagoen instituzio publikoak. Hasieran egin genuen olako liburu totxo bat, deitzen dela Euskal Herritik kolektibotasunean eraikiz, eta hor daude, kontestuaren analisi sakon bat dago, eta hainbat aldarrikapen daude, mundu mailakoa, sopotoak, eta, gauza asko, udaletxetako edo udal politiketatik abiatzen dira. Orduan, bai gustatzen zaigu salaketa asko egiteala, baina pentsatu behar dugu, jendea aldatzen garela, gure eguneroko praktiketatik, eta beti ere, transizio hori egiteko egin behar degula ideiak erakargarri batean eta ulergarri batean azaldu, ez. Eta hor, asko daukagu egiteko oraindikan, baina bidean gaude. Trantsizio hortarako 5 ardatz planteatzen dira, ezta, gida honetan. Jasangarritasun ekologikoa, ekonomiaren birlokalizazioa, denon arteko erantzunkidetasuna, lanak berrantolatzea eta demokratizazioa, ez? Egian hauetaz hitz egin ezakegu pixka bat. Eta nola guzti hauek ez, duk esan dako 4 arlo, 4 dimentsio horiekin ikuspegi integral bat ematen duten, ez da? Ikuspegi integral hau, ez? 5 dimentsio hauek, energia, elikadura, ekonomia eta zaintzan kontutan hartuta, baina 5 aldaketa ardatz esango genuke, ez? Edo 5, ordan lehenengoa izango litzake hori, ez? Jasangarritasun ekologikoa, ez? Eta hor... Behin, kanpotiarretan hitz egin genuen, ekonomia zirkularraz, ez, eta gidak proposatzen duna da, ez hitz egite bakarrik berrerabiltzeaz, edo bertziklatzeaz, baizik eta paradigma aldaketa bat, eta duan hor, ekonomia zirkularrera aurre egitea, ez, eta kontutan hartuta aniztasun biologikoa, azkenean,
bueno, espezie bat desagertzen den bakoitzean, olako desoreka sortzen delako sisteman, ez? Bai. Bueno, gauza guzti kontutan hartzea. Uraren kultura ere, hartzen du, ura daukagun balio komun gisa, ondasun komun gisa, hartzen du, eta gero elikadura eredu agroekologiko bat, eramatea, eta jasangarritasun ekologikoa eta sozioekonomikoa azpimarratzen duen pixkate janariaren eta elikagaien zirkulu bat. Ura gainera aste honetan, sekulako zer esan nahi eman du, ze Wall Streeten kotizatzen hasi da ura, eta entzun dugu hoi, eta uraren kultura berria planteatzen da gida honetan. Bai. Justo hori aipatu behar nuen, eta hori komentatu genuen guk ere aurreko astean guk, bai aldarrikatzen duguna ura ezinbesteko, bizitzarako ezinbestekoa denez, lurra bezala adibidez, ondasun komun bat izan behar duela, eta danon eskura egon behar dela, eta eskubide bat izan behar duela. Zer lortzen da Wall Streeten kotizatzen duen kontu honekin, justo kontrakoa urarekin, danik espekulatzen da, baina oraindik eta gehiago, ero horren galtzen naiz nola doazen Wall Streeteko kontuak, baina pentsatzen dit hortik jungo dela asuntoa, eta bai, justo proposatzen dugunaren kontrakoa. Eta, lurrarekin aspaldi dagoela Wall Streeten eta merkatu internazionaletan. Eta hori justo badijoa, gainera, bigarren puntuaren aurke esango nuke, ez dela ekonomiaren birlokalizazio da zirkuitu sozioekonomikoak eskala murritzagoan, gure egunerokoan, gure simplifikatzea. Eta hurbilagokoa den, eusgarriagoa den. Hori da, simplifikatzea, eta esatea ez bira, eske nire bizilagunak, nire ez, eta azkenean hor sortzen diren erlazioiek, hori gure eguneroko pertsonak osatzea, ez? Eta ez bakarrik, orduan, izango litzateke ekonomia zirkularra, baina ez bakarrik ingurumenari pentsatuta, baizik baita ere gure erlazio eta gure eguneroko bizitzari. Fizikoki eta eskubide aldetik baita, ez? Dakigun momentutikan, zeinekin nahi egiten ekonomia zirkular hori ere asko derrexagoa da guke erantzunkizun bat hartzea, ez? Pertsona horiekik hori baita. Eta hori da 3. puntua, Hori da. Dena lotuta, ez? Nahi gabe gaina. Oitu gea gauzen orokorrean baita energian gertatzen da, elikaduran ere gertatzen da, gauzak ekoizten diren puntuak, lantegiak, fabrikak edo energia ustiatzen diren tokiak eta kontsumitzen diren puntuak oso urruti egotea. Orduan, zesan nahi du jartzen badituzu kontsumo puntuak eta ekoizpen puntuak oso urruti, garraiatu egin bat direla gauza. Eta garraiatzeko zer egin behar da, edo infrastruktura handiak eraiki, eta horrek daukan kalte ekologikoarekin, eta baita garraio handiak burutu. Eta horrek ere kutsadura sortzen du dakigun bezala. Orduan hor, aldaketa sakon badago, pentsatzeko nola egin dezakegu, hemen kontsumitzen duguna, harik eta gertuen, beti ezin da, harik eta gertuen ekoizteko, eta adibidez, energiaren kontuan, badago aldarrikapen bat, esaten duena, gu kontsumitzen dugun, Euskal Herrian kontsumitzen dugun energiaren parte garrantzitsu bat Nigeriatik ateatzen da. Nigeriatik ona ekarri behar da. Eta gainera, Nigeriako pertsonek ordaintzen dute kalte larriena, zen gure kontsumoaren ondorio larrienak berai ekoiztituzte. Zatik ez dugu egiten, pixkanaka, Euskal Herrian ari dira egiten, gero ez eta zentral hidroelektriko txiki gehiago araiki, gero ez eta ekoizpen gehiago puntu txiki gehiago araiki, eta gero ez eta guarik eta burujabe izan baita energetikoki. Asko falta zaigu zen, 180 kontsumitzen dugun energia kanpoti dator, eta petrolioaren baitan dago, baina, pausoak eman daitezke, eta hortan udala, kasu egin dezakete, hemen Tolosan, badago uste tolargi esperientzia, energiaren inguruan, buru aski izaten aurrera egiteko, ez? Bai, oren gutxere goien errekin itzen genuen, ez? Eta horrere badaude hainbat ekimen eta hainbat udal eta sartuta horrez, energia beste modu batera kontsumitu eta ekoiztekoa, ez? Hurrengo puntua lanaren berrantolaketa daukagu. Azkenen lan ez ordaindua edo lanbide gaur egun konsideratzen danari baita balio bat eta lehen fira bat emateko, benetako duintasun bat emateko, eta bizitzarekin bateragarriak diren denborak planteatzeko gure askotan ekarri dugu kanpotiarreko
tartera. Bai, eta horrekin zer relazionatuta dagoen hori, ez? Beste arrakalak ere bai, ez? Bai arraza, bai generoa, bai, bueno, klase soziala, ez? Eta hor sartuko gineak igual demokratizazio horretan, ez? Denok, desberdintasun guzti horiek balio beretsua eduki dezaten, ez? Eta aukera berdinak, ez? Eta pixkat hortik egiten. Orduan, bueno, bost datza ikusten dut zer relazionatuta den bere artean, eta zabala esatea, ez, ontan, edo ontan, ez? Azkenan denak bere osotasun bat sortzen dutela. Sinergia bat egon bardulako bosten artean. Claro, eta azkenan gauza batek bestean daukala eragina, ez? Eskala hunditzen bali badago, eskala sozioekonomiko hunditzen bali badago, seguraski hor eskubide urraketa errazago izango da, ez? Eta, bueno, hor, hainbatetan ere hitzein duguna tarte honetan, Baina, nire interesgarri ditu zaik honetan planteatzen dela gainera, bost ardatza hauek bi begiradetan edo gurutzatzen direla, ez? Pixkat aipatu dezu hasiera, baina alde batetik agroekologiatik eta bestetik feminismotik, ez? Eta pixka bat hortik pentsatzea, bueno, ez gite aurrera, ez? Bai, feminismoaren ikuspegi feminista, ekonomia feministaren ikuspegia, bai iruditzen zaigu ezinbestekoa zaintzaren kontuaren lotuta. Azken batean badakigu gaur egun pertsonen zaintza, gaitxon amonen zaintzak, edo ume txikien zaintzak, edo dependienteak dien pertsonen zaintzak, merkatutik kanpo ematen direla, kasu askotan, eta honek suposatzen du mundu mailan soldatarik ez duen lana, soldatapeko lana, baino dexengo dela. Normalean zaintza lan hauek ez dira ez neurtzen eta ez baloratzen, eta dakigun bestela emakumezkoek egiten dituzte gehien bat. Eta ematen dela, zu gaipatzen iratik komentatzen zuenaren ari da, gehienan hemen Euskal Herrian ondo ezagutzen dugu fenomenoa, emakume etorkinak izaten dira zaintzez arduratzen direnak, pertsonak zaintzen dituztena gure inguruenean, eta ematen da fenomeno bat, beraiek hemen gure pertsona edadetuak zaindu ahal izateko, uzten dituztela, beraien herrialdeetan, beraren jatorrizko herrialdeetan, beste pertsonak zaintzarik gabe, orduan, beraien herrialdeetan, oandikan pobrezituagoa den beste pertsona bat hartu behar du, ume horien zaintza adibidez. Eta hori esaten da zaintza kate globala deitzen zaio fenomeno hori, eta, bueno, provokatzen du egoera nahiko larriak emakume hauentzat, eta da puntu du bat, ez zuzen ere, udaletxetatikan atera daitekena. Aztaleratu, herrian, zenbat emakume zaintzei dauden, zein egoeretan bizi diren, eta batez ere, euren artean ezagutu daitezela, antolatu daitezela, eta boterea irabazi ezatela, ez? Eta horretarako badaude baita ere, ez, hainbat, azkenean eraldaketaz ari ira, ez, beste modu batera bizitzeaz, eta orduan horrek ere suposatzen du politika publikoak pentsatzeko garaian. Ez bakarrik pentsatu, ez, hemen ere azpimarratzen da, ze garrantzizkoa den parte hartzea, ez, baina parte hartzea erreala izatea, ez bakarrik 4 urtean behin, baizik eta prozesu guztian parte hartzea, ez? Eta beste modu batera pentsatzen hastea, zen azkenan politika publikoak bai egiten dutela moduren batean, gure egunerokoa baldintzatu, edo, eragin gutxinez, ez? Orduan, alde batetik ze garrantzizkoa dan parte hartze erreala eta prozesu erretan ikastea, da parte hartze kultura bat sortu behar dela, ez dela gauza puntuala, eta baitaren nola, egiten diren politika guztiak koherentzia, ez, edo koherenteak izan barruten beraien artean. Zen gu ari baldin bagera, ez dakit, zaintzen kasuan, eta badaude horrelako gauzak, ez, etxeko zerbitzua, beste modura batera pentsatzen, edo kooperatiba bitarte sortu eta hor elkarlanean instituzio publikoekin, eta baina nera berean, energiaren inguruan, ari baldin bagera, Nigeriatik erosten, ez, hor zetalka sortzen den, zen azkenean, bueno, reproduzitzen ari gara ez dugu eraldaketa hori lortuko, ez? Orduan... Horretarako pentsatu behar dugulako, igual pixkat epe luzera, eta ez orain ohituta gauden autoeskunden erritmo ontara, ez? 4 urtetiz behin nola aldaketak egingo diren, nik pentsatuko ditut, edo erronkartuko dut, hemendik 4 urtetara, eta trantsizio hau benetako izateko, epe luzeko ikuspuntu bat eduki beharko genuke. Bueno, hor aipatu ditu gain bat neurri eta noski, neurrien artean dagoeneko aipatu ditugun batzuk hartzen dute garrantzia berezia, energia positiboa, merkaturatze zirkuito laburrak,
adostasune eta desadostasunak erantzunkidetasunagatik, ekonomia sozial solidarioetara aldatzailea, ez da genero berdintasuna, demokratizazioaren erdigune bezala, elikatzen duten lurrak, zaintzarako espazioak, baina kaso adibide praktikoetara ere jotzeko aukera badugu, eta hor uste dut garrantzitsua dela, bueno, justizia, elikadura justiziako edo justizia alimentariaren adibideari heltzea, ez? Bai. Bueno, gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoko eskola gehienak handizkarien bidez hornitzen dira, eta 2019tik aurrera, urritik aurrera, aterazan aukera, eskola bakoitzak bere sukaldea izateko, ez? Eta orduan tokiko ekoizpenaren eta tokiko eskariaren aurteko harreman zuzenago bat edukitzeko. Eta orduan, horren adibide bezala, Eneko kontatuko digu, gure platera, gure aukera proiektuan, nola horrelako jangeletan, eskoletako jangeletan, proiektu aurrera eramaten ari dira. Justizia alimentariako Eneko Binula telefonaren bestaldean dugu. Eneko, arratsalde on, ongi etorri bigarren kafera. Eixo, arratsalde on. Heldu zukan beldurrik gabe. Bai. Bueno, Eneko, ez dakit kontatu nahi badiguzuela pixka bat labur zertan datzan zuen proiektua, uste guk baino hobeto kontatuko diguzuna. Bai. Beitu, nik bidezko ikadura erakundeko koordinatzailea naiz, eta erakundea gure aukeren ekimenaren parte bat gara, bai, eta, gure erakundeak elikadura buru jabetza dugu helburu politikoa, eta horren inguruan, lanpillo egiten ditugu, ez? Eta gure platera gure aukera ekimenak, orain dela 5 urte ateratzen, eta, gure helburua zen sare bat egitea, bai? Hau da, ekimen, amankomun bat egitea, elkarlan bat egitea, eta helburu oso argi eta zuzena izatea, eskola elikadura, hau da, eskola jantokiak eraldatzea, hori zen gure helburua, eta, klaro, eskola jangeletan parte hartzen duten eragile guztiokin, zikinen, sare hori osatzen, eta, gaur egun, 30 eragile baino gehiago gaude ekimen honetan. Ze aldaketa suposatzen du zuen proiektuak, komentatu zuen lurralde, jangela eta eragile guzti hauen erlazio mailan ematen den aldaketa? Bai, lehenik eta bine azaldu, eta gaur egungo eskola publikoetan enpresak, catering enpresa handiak kudeatzen dituztela prozesu guztia, bai? Konkurso publiko bat dago, eta hortan enpresak kresten dira, eta normalean enpresa handiek, eta, beraiek kudeatzen dute dira. Guk planteatu genuen, orain dela ja 6-7 urte, esperientzia pilotoak, esperimentalak astea burutzen, ikusteko beste eredu posibleak zirela erakusteko, ez? Eta helburua zen harreman hauek, zuk komotetzen duzun erlazioa, harreman hauek eraldatzea baita, ez? Eta, hasiera baten lortu zen PNL baten bidez, hau da, parlamentuan adostutako baten, eta, lau eskola sartu ziren bere kudeaketa propioa eramaten, ez? Eta, hori zer gertatzen da, orokorrean, beste eskoletan gertatzen dena da, menuak, elikagaiak, gestio, eta hori, justiz anonimoa da, ez? Hau da, hotxa da, ez? Ez da opakoa da, ez da gardena, ez? Eta hemen, badakigu, lau esperientzia hauetan, erlazioak aldatzen dira, elikagaiak badakigu, nortzuk ekoiztu egin dituzten, nondik datosten, nola eraldatu dituzte, eta orduan hori baita ere beste puntu positiboa, ez? Eta baita ere, karo, jantokiak irekitzen diren unean, pertsona ezberdinen aktibitatea da, bai? Horretan baita lan dugu. Egun, bertan lan egin duten pertsonak, zerbitzu osagarri bat bezala osotzen dute bere dena, eta guk zuzetzen dugu elikadura eskolarra eta eskola jangelen une hori, edo parte hori, parte pedagogiko bat izan behar dela, eta horregaitik pertsonak baita ere kutsu pedagogikoa eta lan pedagogikoa izan behar dutela. Ze beresgarria. Eta nola egin dezuzuek praktikan horrelako, enpresa, catering enpresen alternatiba bezala aurkezteko, azkenen dauden limite legalen barruan, eta pixkat, korrentearen kontra junda, ez? Euki dituzuen traba administratibo, oztopoak, eta Bai, claro, lau esperientzia hauetan, kubertzen dira esperientzia, orokorrean, erkidego autonomoan, zazpi eskola publiko kudeaketa alternatibo edo propia deramateko, bai? Guztiak daukaten bereztasunak, bai?
Eta lau esperientzia pilotu hauetan, kudeaketa kogestioa deitzen da, ez? Parte bat, langileen partea enpresak eramaten du, baina beste guztia eramaten du eskolak eta guraso elkarteak, bai? Orduan, horren hori kudeatzeko eta izan, bat ere erreza izan, eta hor guraso elkarteak, elkarlan eta aliantza asko egin dituzte, lan ordu pila bat dituzte, eta bueno, atera dute aurrera, eta gaur egun, esan dezakegu, gizon arrakasta egiten ari dutela, ez? Zer nolako enpresa hasi daitezke, honen inguruan babetu. Gaur egun, oligopolio potente bat dago, elikadura eskolarran, zazpi enpresa kontrolatzen dituzten merkatu osoa, bai? Eta horregaitik enpresa txikiak ez dira atera. Ikusten zuten, gauza txikiak daude, eta gero eta gehiago daude, eta elikadura burujabetzaren inguruan, ekimen eta alternatiba gero eta gehiago daude. Zer gertatzen da, enpresa hauei, txiki hauei, jartzen dieten baldintzak, jaurlaritzak jartzen dieten baldintzak, berdin zaie, 2.000 menu egiteko edo 20 menu egiteko. Baldintzak berdinak dira. Orduan kapitala eta logistika eta infrastruktura handia izan behar dute. Orduan enpresa handiak beti irabazten dute konkurtsa hauek. Zer gertatzen da, gure ekimenak proposatzen du baita ere merkatu horretan ateak ireki behar direla, enpresa sozialei, kooperatiba txikiei, baserritar txikiei, bezlako ekimen alternatiboi, gure ustez, berma guztiak eta segurtasun neurri guztiak mantenduz, ireki behar direla. Eta gure ustez, tendentzia positiboa da, eta nire ustez gero eta gehiago aterako dira, baina gaur egun jaurlaritza proposatzen dituzten baldintzak oso zailak dira enpresa txikiek. Eskertzen diogu, binulari guretzat hartu dugun tartea, eta guk ere zalantzari gabe bizi dugu. Beste hainbat esparrota oligopol eta kapitalaren nagusitasunaren erreferentzia eta egoera hori, eta pozgarria da jakitea, bazaretela txikitik borrokan eta gauzak eraldatzeko saiakera hortan. Eneko, mila esker eta jarraituko dugu zuen pausuen berri izaten eta jakiten zer sortzen ari zareten. Eskerrik asko zuei. Eta gure kanpotiarrak ere agortu egin barko ditugu, baina gaurko tarteari behintzat amaiera emateko irati, ez dakit. Uste dut, enekok berak marraztu duena badela, ez? Guztiaren zati handi ia osasun horri egiten diona. Badala, azkenean, gaur udaletxetaz ari ginen, ez? Eta beste perspektiba begirada agroekologiko, feminismo, tigor, hainbat ardatze landu ditugu, eta guzti horrek nik uste badaukala, alde batetik, sektore publikoari edo politika publikoei begiratzeko beste modu bat badela, eta horretarako hori praktikara eramateko azkenean esperimentatu eta berrikuntza eta oinarritu behar gerela, ez? Eta hor, lanketa egin, hori komunitate eta sektore publikoaren artean, eta nik uste, gida honekin, ez? Hainbat lako pintzelada edo hainbat gako ematen ditula nondik hasi gaitezken lanean, ez? Eta bukatzeko agian, esan, gustatu zait, lokalismo irekia planteatzen. Lokaletik, egunerokoa lokalean gaude, baina naztu gabe, bazkenean mundu globalizatu batean bizi gerala, ez? Eta hor ere, partekatzea, dibertsitateak eta guzti horrek badauzkan, onurak edo goza interesgarriak, ez? Jarraituko dugu guzti honi heltzen kanpotiarraken tarte hauetan, asteazkenero, baina orain agortu egin martxai ustegu, Irati Trantxe, Xabier Martínez eta Ane Elizegi, mila esker hiruroi. Zui. Zuei, horrengo arte. Izan ondo, aio. La mujer debe ser bonita, la mujer debe ser callada, se mira y se toca y no dice nada. Gaurkoan, doinuetatik haratago saioan, Zuriñe Rodríguez Gasteiztarra dugu gurekin. Kazetari eta ikerlaria hedabide askotan entzun, ikusi eta irakurri dugu. Normalean, politika gintzaz, baina beti feminismoaren betaurreko moreetatik. Gaur baina, politikaz ez, musikaz hitz egingo dugu Zuriñerekin. No callaremos y aquí presentes tus viejas maneras de vamos ya. Las mujeres están revelando, los hombres no saben qué hacer, todas las fichas en movimiento. Kaixo Zuriña espaldiko, zer modu zaude?
Gaizu inaki bazen garaian ikusteko. Bai, aspaldi. Aspaldiko, aplikazioan esan baduzu zulek jatzeko, eta grabituko bat eta bide batean egoteko eta musikaz egiteko aukera da izateko, ez normal hori zukeran bezala politika egiteko eta bera, eta musikaz egitea ere plazara da. Akaso helduko diogu politikari, baina Seguro. askoz lasaiagoa eta errexagoa da musikari buruz hitz egitea, ezta? Bai, musika da bizitzan ezinbestekoaren kontua. Netzako esnatzen naizenetik lokartzen naizenen arte modu batean edo bestean presente da musika. Eta dantza, tamen guran ere hitzen dugu. Baina musikak badaka gauza hon bat, politikarekin konparatuta dela, politikaz hitz egiteko hobe da politikari buruz zerbait jakitea, bestela estakeri galantak esaten ditugu, baina musikak ez du eskatzen, ez? Musikari buruz hitz egin daiteke zer sentitzen dezun, zer sentiarazten dizun, edo zer sentitu nahi dezun, eta horregatik aukeratzen zu abesti bat edo beste, eta hemen ez dago gaztela esaten den kuñadismo hori politikaren bekin. Musikak lasai uzten gaitu. Guk egon gaizkela ordu bat izketan hemen, baina gure entzule musika entzun nahi dute. Bestu nahi diguzu lehenengo abestia edo nahiago duzu entzulek entzutea? Guazen entzutera. Uspaja, bubaka, kaka, borizangon, buapokan, uspaja, bubaka, kaka, borizangon, buapokan, canton chica casan con naranja racha, su chaco incenso, retrato gato, panela tangalaca. Maira Andraderen tan kalakatan, zeba? Ba, ekarri izpet pasaren astean ezagutu nuelako emakumea, esan behar zutekarretan akustik arneak egiten dituzela, eta erabaki politikoa izan da guztiz. Ez nuen gutxego espero. Barekien, baina nik aprobeitzatzen nahi esparroa justuki emakumeen abestien apologia egiteko beharrezkoa da. Baina justuki pasan astean hau batek Mairaren kanta berakutzitan, Maira Cabo Verden jaioa da eta Portugalen ibilitakoa. Eta basote bat egitu zitzaidan, nola blues sartzen du, baina gero rapeoa ere sartzen du, eta bueno, nahi nuen justuki jendeari esaguraztea, ez uste ez dela gabere famatu da, behintzat gure Euskal Herri mailan, orain dela gutxi atera du bere lehenengo diska, baina bere Cabo Verden eta Portugalen badauka ibilbidea, ez? Eta bueno, niri egia da Mairak sortarazten dut antzatzeko gogoa, baina ere erabiltzen dut idazteko, adibidez, lan egiten dagoenen, orduan oso multidisciplinarra da bere musika. Zuk pasaden astean ezagutu zenuen, baina nik atzo ezagutu nuen justu zuk bidali zenidan abestia, eta flipatu net, egia esan. Esan dezu ez, daka hasiera bat abesti honek, entzulek orain txentzun duten bezala lasaia, eta esan dezu, bueno, abesti lasai bat, abesti polita, ahots polita du, eta de repente, pum, sartzen dizu baseak, eta hasten da rapeatzen, eta abesti bukaran, oraindikan eta indar gehiago ematen dio basoiei, eta esan indar pila bat akan abesti bada. Bai, eta nire gaina gonbidatzen dite gure entzulei Cabo Verdeko abeslariak ezagutzea, zen justuki, ezagutu nunean Maira, esan zer dago bertan, eta zen duten pixka salseatzen, eta Pantera deitutako belaunaldi berri bat sortu da musikariena, oso gaztearen belaunaldi bat, eta indarrez bat horrela, Cabo Verdeko musika eta fusio hori egiten raparekin, bluesarekin, eta delakoa, eta, bueno, niretzako... Emakumena bakarrik edo emakumeta? Ez, batez ere jende gazteena. Bai. Badirudi gogor datoztela, askok ere Europara etorritakoak, migratutakoak, eta, bueno, gonbidatzen zaituztet salsetzera. Nik ez ditut beste izen batzuk emango, Maira entzutea dalako helburu, baina hortxe hemen emakume impresionantean. Seguro dakagula deskubritzeko gauza pila bat, eta ni neu, gaur hasiko naiz kuriosatzen pixka bat, eta nahi badezu pasako gara bigarren abestira, ze uste dut bi abestien artean gero ere lotura bat egingo dizula, ez abestien artean baizik eta
abeste hauek aukeratzearen arrazoien artean. Entzun dezagun Rigoberta Bandiniren In Spain We Call It Soledad. Hi. I just want to say hello. I was just taking a walk in this deepness we belong to. In Spain we call it soledad. In Spain we say it's amargura. In Spain we say ay me desangro. In Spain we say que coño hago. Bale, entzun dugu abesti hau, eta, bueno, aurtengo abesti bada, nobedade bada, eta, bueno, sare sozialetan eta Googleen eta jarrita, ikusi daiteke puri-purian dagoela, ez? Rigoberta Bandini bere izena berez Paula Ribó da, kataluniarra da, baina zerke eraman zaitu proiektu honetara? Justu bire dela dut ezagutu dudan beste emakumea eslaria da, konfinamendu garaian ezagututakoa, eta mairan da bezala gaztea, eta izugarrizko puntsa dakana, niri asko gustatzen zait. Eta ekartzen dituen Rigoberta Andrade, eurek zer sortzen duten niri entzuten dituenean, eta batetik oso astima izan naiz azken hauekin eta gora eta bera, eta esakitzu bukle hori, esakitzuei pasatzen zaizuen, baina nire batzutan sartzen naiz, abesti bat ezagutzen dut eta lilduratzen naiz, eta sartzen naiz bukle batean, eta justuki Rigobertarekin ere pisukulari eta niri pasatu zaigu, eta bukle batean eman ditugu, igual, 5 ordu, gora eta bera Rigoberta, eta baten batek esan ditugu, ez? Baina justuki dauka izugarrizko soinu hori, ez? Eta karnen dituen, zen ni oso musika zalea naiz, baina konfinamenduan musika eta zinema eta kultura erotzat ez izateko laguntzi daten, ez? Izugarri, ez? Ezkerrak musika nituela, ez? Justu karnen dituen hori konfinamendu COVID garaian ezagututako artistak direla, ez? Eta azkenan dut sentazioa gure egunerokoan bizitza oso azkar doala, eta bai musika entzuten dut, eta abesti berriak sartzen diran ere bizitan, baina batzutan ezaka denbora lasaitasunez, urte baten bueltan entzuteko behin eta berriz abesti, ezagutu berri den abesti hori, zen 1000 gauza egin behar dut, lana eta 1000 gauza, ez? Eta justuki bi hauekin, bai Mairarena, bai Rigobertarena, patzada sartu dut, ez? Pandemia bat horri delako, baina patzada sartu dut, eta arte baten bueltan edo, bueno, ikustu Rigobertaretan, ardo baten bueltan hori esan da, ritmo oso dakadalako, eta gainera nik oso abesti divertida. Osasun fisiko oso garrantzitsua da, eta ulertzeko dira hartu diren erabaki asko, baina ze garrantzitsua den ere osasun mentala, eta konfinamendu honek zenbat min egin digun horretan, baina, bueno, bigarren kafean optimista gea, eta buelta txiki bat eman da honi, konfinamendua gauza on bat uki badu izan da, oaintxe aipatu duzu hasieran, baina nola ikasi dugun kultura gehiago baloratzen, ez? Musikak, liburuek, telesailek eta pelikulek salbatu gaituzte inandi batidan konfinamendutikan. Bai, nik uste dute pertsonak bai, eta gizarteak oroar izugarrizko garrantzen menduela eta hartu garela, ez dakit instituzioeko hartu diren. Kultura garrantzitsua da, zen egia da, ostalaritzarekin bateak kultura eragileek direla gehien pairatzen ari direna krisi sozioekonomikoa. Zalantza gabe. Ekonomikoa, eta ni oso argi dakat, ni kultura barik konfinamendua asko txarragoa izango zela, ez? Bai goixetan novela bat irakurtzea, telebista, pelikula bat ikustie, musika ikintzie, bai negarra egiteko, bai dantzatzeko, bai delakora, eta uste gogoratzen zeta hasierako konfinamenduan esan dugun servicios esenciales, eta nik uste kultura servicios esenciales, dudarik gabe, eta babestu behar dugula, eta benetan aizialdia baina asko kultura, osasun mentala laguntzen gaituen, eta nibari osasun mentala izugarrizko eragina esan dugula pandemianek, eta psikologoak behar ditugu, eta nik uste instituzioek horri egin behar dutela, baina nik uste kultura eta musika asko salbatu gaituela daz, ez? Zalantza gabe. Eta horregatik egin behar dugu musikaren apologia, ez? Cuando supe toda la verdad
Señora, ya era tarde para echar atrás. Señora, yo era parte de su vida y él, mi sombra. Cuando supe que existía usted, señora, ya mi mundo era solo él. Señora, ya llevaba... Zuetako askok ezagutu duzue abestia seguro, eta ez dakitenentzat, hau Rocío Jurado zen, Rocío Juradoren señora hain zuzen. Zergatik Rocío eta zergatik señora. Bueno, Rocío oso aski ezaguna, ¿no? La más grande. Oso ezaguna. Ez beti musikagatik, baina musikarengatik bereziki. Ekarri dut batetik txikitan asko entzuten nuelako, amak erakatzitakoa da, Rocío Bai. Ama Andaluziakoa da, Andaluziakoa da, eta nik uste Rocío Jurado, Isabel Pantoja, Monte, Lola Flores, oielako hauntzisek. Bai. Seme alaba Andaluziako emakume migratuen seme alabak asko entzun dugula etxean, ez? Nik badakit, niretzako da neramunaren historia, ez? Bai. Rocío Jurado batetik. Baina bestetik iruditzen zaidarako tamanuzko abeslari. Eta badaukatzen tasea batzutan oso misogino batean eta patriarkal batean, bere historien inguruan sartzen dela, eta modioa, eta gora, eta bera, eta folklorika, eta horrelakotan, eta jatzen da, batetik izugarrizkoa hotza zikaren emakumea da, eta hemen argi ikusten da, baina gero bere letrak tamainuzko dira. Senyora niri hau izugarri gustatzen zait, eta nola hartzen zuen eszenarioa, eta nik bere izan dut, Rocío Jurado eta Lola Flores gure lehenengo feminista biek ziren, ez? Niri asko. Bai, eta artista musikak. Ona. Eskerrik asko ekartzagatik. Kalibati batea ekarri behar bai ala bai, Rocío Jurado. Hori, ez zegoen eztabaidagarri. Hori, banekien oso argi, ez? Eta maite dut, eta nik esan behar dut konfinamenduan, nire asko maite dut, hartzen genuela goiera, Frantzko doblaje. Eta oso berrigarria da. Azten genuen da, intensibos de Rocío Jurado ditzen genuen, ez? Eta bertze jartzen genuen. Rocío Jurado ere ardoarekin entzun behar da? Rocío Jurado entzun behar da beti. Ardoa, kolaka, gura zuen, kotxean, niri asko kotxean ikintzak, topera, eta bukle batean, eta, bere afoniarekin. Volumena igo eta kantatu, ez? Totalmente. Kotxeko gozada handienetako bat. Totalmente. Eta, nik uste dut, orain pasabar gara ere laugarren abestira, eta senyores hitzitenen gara, oinetatik jazten den horietako bat ekarri diguzu. Lehenengo biak ez ziren oso ezagunak entzule gehienentzat, neska gazte berriak eta garrantzitsuak, baina orain entzungo duguna laizter, esango nuke denok ezagutzen degula. Zein ekarri diguzu? Nola ez, Nina Simon. Hortxe. Nola ez? Hortxe dozute entzuteko eta niri xugarri gustatzen dena ez dira. Entzun dezagun beraz. I ain't got no home, ain't got no shoes, ain't got no money, ain't got no class, ain't got no friends, ain't got no schooling, ain't got no work, I ain't got no job, ain't got no man. Ain't got no, I got a life. Zeba besti hau. Ekarri zuet Nina Simonen, uste nuelako bere historia bera, emakume abeslari askoren historia dela, ez? Emakume asko izugarrizko potentzialidadekin ailegatu dira musikara, eta bera alboan beti gizon bat egon da, delakoa senarra, delakoa neba, delakoa, eta bere bizitzan sartu dire, eta diruak egin diote. Eta guztuki hau Ninari gertatu bizitzaio bere senarraekin, ez? Eta uste dut batzutan emakume beti izaten da, ez da dagozu patriarkalaren hitz bat, esamole bat esaten dena, ez? Emakume baten atzean, gizon baten atzean beti dago emakume hon bat. Benik argi dakarra oso da emakume baten atzean beti gizon biokreak daudela. Kendu idazu hitza, hoixe bera galetu behar nizulako, eta patriarkal esan beran paternalista erabili behar nun,
baina hoxe esan behar unez, kasu hauetan ikusten dela zenbat aldiz emakume handi baten aurrean, eta ez bakarrikan historian, bestiko, oine bai, gizon petralak gauden, edo nahi bezala esan. Ez, eta nik ekarri dut Nina Simonen iruditzen zailako horren paradigma, ez? Baina ekarri dut ere, bai, azken boladan, ez? Eta estatu batutako hauteskundeak dira, Black Lives Matterren mugimendua indartzu atera da, eta izugarri posten naiz, eta Nina ere, emakume beltza izan zuen enean asko pairatzen zuen arrazoakeria, eta bera, nahiko implikatuta zegoen justuki beltzen inguruko borroketan, ez zubita politikotan, ez horregatik ekarri nahi nuen ere pixkat aipu bat egiteko. Eta justuki abeste honeri asko gustatzen zait zerene, baita ere itzikten digu nolatan, ez popularra den jende hori edo pobreziatik datorren jendea ere famatua egin daiteke bere oinarriak galdu gabe. Eta beha esaten du beste honetan, ez daukat etzea, ez daukat zapatak, ez daukat dirua, ez daukat gona, ez daukat maitasuna, ez? Zerotik hasten. Eta ekarri dut hau, niri asko gustatzen delako polemizatzea, eta zu badakizu, eta justuki azken astetan Maradonaren jatorriaz asko itzein da, ez bakarrez jatorriaz, bere jarrera emakumetaz. Baina asko esan da, nik ez dut itzein du jarrera, emakumen jarreaz behizik eta bere jatorriak, dela bera zikan auztoko jatorria. Eta hause asko kontatu da, eta Nina Simonen inguruan zuri ez da zaten, eta emakume askoren inguruan ez da asko zaten, baina niri ze garrantzitsua iruditzen zait, behin dirua izan da, nondik zatozen esaztea. Eta, nik oso normal baretik nator, eta nik beti hori daukate buruan, burua beti argi izan dago nondik datozen, eta klasea ze garrantzitsua den gure bizitzan, horregatik ere ekarri Nina Simon. Ezagit konturatu zaren, ia abesti guztietan erroi buruzko zerbait ekarri diguzula. Aira Andradenekan musika horren erroak, morna izeneko musika estilo herrikoia nola berritzen duen, Rigoberta Bandinik ere bazeukan puntu horiek, zer esan Rocío Juradorekin zure haurtzarora eta zure familiako emakumetara gogoratzen zizula, Nina Simoneren erro txiro horiek eta horri buelta eman dion. Gainera beste oso alduntze prozesukoa da, ez? Bai, da ze garrantzitsua da behiranik. Hau, erratzen dunean, lan batekin ditzitzen, ze garrantzitsu dira esan da emakume askorentzako musika empoderatzeko, ez? Noski. Ni beti esaten dut, segun eta nire bizitzaren zen momentuan, ez dakit hor dutzuten duen, ez dakit hor, ez? Eta bai, ez bakarrikan emakumeen handutarako, bikotearen amat hausten dutzenean, entzuten duzu musika zehatz bat, lan berria topatzen dezunean, ez? Eta azkenean gure biografia, gorputz biografia horretan esleitzen dira bestiak, ez? Eta niri pasatzen zaitez, igual jartzen dute, ez dakite, ni Lola Flores ez dute karri, baina Monarekin entzuten duen asko, eta ni Lola Flores entzuten dudanean, beti Mona, etortzen zait burura, ez? Eta Monaren burua, eta Monarekin Lola Flores entzuten, ez? Eta zein polita da hori, ez? Hori da ere gure biografia, ez? Eta izatea gorputz musikal bat, ze importantia, ez bakarrik dantzatzeko ere, eta baina ekarri nahi nuen, honekin egin nahi dut gonbite bat jendeari dantzatzeko, ez? Eta berdin, ni orain oso patosa naiz, zuina dantzatzen, hasi berritan dena, baina berdin patosia izatea zenean da ritmoz osatzea, eta ni zuina jartzen dutenean asko gozatzen dut. Oso ibertigarria ditzen zait, eta aukera dukete irakasle bat etxan izatea, eta hori izugarrizko paia da. Bide batez, Nina Simon zeukan pare bat abesti ere oso dantzagarreak direna zuinen, ez? Baina niri, nik aitortu behar denik, maite dudaran ritmoa salsa gala. Claro, baina zurinezuk ikasi dezu salsaren hiriburuan. Swinga dakazulako irakaslea. Hemen besteok ezin dugu hori egin. Zerianak familian irakatzi didate, dana alkatzu. Horrela erresagoa da.
Bueno, guazen, ni ez dakate tabernak irekitzen digutenean, ni saltza emateko ikastaro bat pres nago. Abertzen bat zela animatzen, man. Perfecto. Nik uste dut, ja dantzai buruz eta dantzaitai buruz hizketan ari bagara, egin behar dugun gauzatxoa dela zuri agur esatea gaurkoz, plazer handi bat izan da, abesti puxka batekin utziko dizuegu entzule guztioi, eta, bueno, guk mikrofonoa kendu eta dantzan jarriko gara. Ze abestirekin zurine? Celia Cruz. Eta ez edo zein abestiarekin, ez? Celia Cruzen abesti famatu dena da La vida es un... Baina nik harri dizut beste bat feminismoarekin zerikusi handia dakana, indarkeria matzistarekin zerikusi handia dakana, eta bat ere famatua ez dena. Ez dut gehiorik esango, eta entzutea eskatuko dizuet. Nik ere ez dut gehiago esango, eskerrik asko entzule gurekin egoteagatik beste behin ere, Celia Cruzekin utziko zaituztegu denoi. Ese hombre que tú tienes no está en nada. En vez de enamorarte te desgasta. No tiene buenos modales y no es atento contigo. Ese hombre no se merece que le des tanto cariño. Él duerme la mañana y tú trabajas. Y luego por la noche se te escapa. Te exige que tú le laves, que lo vistas y lo calces, y si acaso tú protestas se indigna y quiere pegarte. Que le den candela, a que le den castigo, que lo metan en una olla y que se cocine en su vino. Que le den candela, que le den castigo, que lo cuelguen de una cometa y que luego corten el hilo. ¡Azúcar! ¡Azúcar! Ese hombre que tú tienes, buena amiga. Si yo fuera tú, le dejaría las maletas en la puerta y una nota que diga: Keep calm and bigarren kafea. Gure gaurko gonbidatuak behatzak trikitixan dantzan jartzen dituenean gu guztion oinak ere dantzan jartzen ditu. Hain handia lilura, berdin diola harina, fandangoa edo roka den erritmoa. Ortodoxia zurrunena urrun, baina erroak beti gertu izan ditu Xabi Solanon maizak. Ibilbide oparoa izan du hernaniarrak, aski ezaguna. 1980 hamarkadan etzaki taldea sortu zuen, eta ondoren etorri ziren De Solanos lehenik eta Esnebeltza geroago. Fermin Muguruza kontrabandako kidetako bat ere izan zen. Holtzan dana zapaldu ondoren, bigarren kafeko estudiora etorri da gaur arratsaldean Xabi Solano. Berazken lan aurkeztuko digu Kristina Arrebarekin batera argitaratu duen Solano Anaiarrebak Zarrak berri diskoa. Eta noski, Trikitixa sorbaldan sartu da gure estudiora 3 abesti jortzeko prest. Ongi etorri, Xabi. Apa, kaixo denoi. Kaixo. Ongi etorri bai. Bueno, Xabi, Hernani arrasan dut, eta ez dakit ereñozu arrasan barnun. Bueno, bai, ereñotzukoa naiz, ereñotzu jaiua naiz, gero 16 urtekin Urruñara joan izan bizitzea iparraldera, 8 urte indakeo ja Hernanin erabat
afinkatua nago. Baina, bueno, ni jarraituko esaten inatzuko naizela. Iñaki Lasai iritxianetik hemen gatazka hauek sortu dabil. Lenguan Leire Leturi ere Bilabonako, Adunako, nungotezan, horre sokan kontra jarri zenuen, eta... Gaugarrena da nik erinuztuko laguna bazkatela, bai, eta... Hemen favore gutxi izaiten zure buruei, orduan. Bakizu zer da, orduan, bakizu. Bakit, bai, horretik izan da. Aurrena idatzi eta besonet. Nio, aldatu horretik galetuko jo, eta jazera. Aizu, sarreran ez dugu aipatu, baina diskoa publikatzaz gain, liburua ere argitaratu duzu. Abertxein ikustean, Bai, berez argitaratuet liburua, eta horrekin batera diskoa etorri da hor aitzakin modun, ez? Bueno, bere garaian lehenengo liburua tenun, 2015 ingurun, 14, urtikan, lehan ez gotzen. Ze, bueno, jende pila batek eskatzen zizkian partiturak, eta artistak beti egiten dugu, abestikin da idatzi gutxi, lan gutxi edo balde hortatikan. Eta hortik gata ez zitzaidan ideia, ez, partiturak idazteko, eta partiturak idazteko bi moduta, bai solfeoz eta bai zenbakiz dago. Urtekit izan egon da ez beti dualidade hori, garai batean oso zenbakiz, urte batutatik ona Xabi, partiturak irakurtzearen zen hori ere murgildu bat rikit izan, ez? Bazirudin ezin ezkoa zen zerbait zela. Bai, karo, musikari bateak ustezki ez zenbakiek eta zer da hau. Baina, bueno, arrebatani horrekin hasi ginen ikasten, gero pasa ginen solfeora, baina horrekin hasiak ea. Orduan, oso importante irutzen zitzaidan, hoi horre gotia presente, ez? Trikiterarik gehien hoi asko markatu digu. Zein hortan ikastea, trikitixea. Eta batzuk bestera modu batera, bestu bestera, baina, bueno, bilak balio dute eta bitara jartzea. Bai, abesti berdinak daude, bi eratara idatzitak. Eta, bueno, hasi nintzen, pixka eta bertzea abesti sartu liburutan begiratzen, jende galdezka, eta oso bazarrenda luzia zen. Eta behatu nunean liburu egiteko garaian oso garestia, eta ez zen hainbeste kantu sartzea, eta jende gaztiak ez du erosi. Orduan, hiru zatitan banandu nuen, garai hortan oso modan zeon trilogia asuntuak. Eta hiru liburutan zatitu nuen. Eta esan nuen horietako bat berezia izango zala, bigarrena berezia izan zen, ze justu lehen itzen dugu Ereñotzu, eta Ereñotzu buruzko disko bat atean nuen. Eta disko osoa partitura eta pasatu nuen bai, eta orduan bigarren liburua da dena abesti berriekin eta disko berri batekin. Eta gero, jendea hirugarrena eskatzen, jak esan nuen, bueno, pandemia nazkarri honekin, aprobetxatu etxean idazteko, eta bueno, aurrera atera. Gero aparte ere, beti pasa izan zait, sagardotek eta taula jotzea junten izenean, jotzea da besti zarrak, nahi gustatzen zizkidit. Fandango eta egin zarroik, ez, kutsu zarra dakatenoik. Eta sagardote egiten joeten bakoitzean, besti asko beti galdetzea eta ber noena dian. Askotan pentsatzen eria diara gaina, eta orduan, disko bat grabatu dut, hor zaharrak berri barruan sartu dutela, 8 abestikin, da dira, 4 abesti zar, eta 4 berri. Baina berriak ere zarrak emate dute. Horregatik handa pixka bat izen buru hori, ez? Esan duzu, artistak nagi izaten dula idazteko, baina akaso hainbeste kantu eta hainbeste urte, mesedere egin diozu zure buruari, egunen batean liburutara jo, eta esan, ostra, nolakoa zan fandangora, eta ondo etorriko zaizu partitura haietan dena ukitzea, ez? Askotan, bai, dude gabe. Gero, klaro, askotan jotzen duen bezala ere ez dugu idazten, pentsatzen du pixkat ikasi behar du nantzat eta pixkat errazten ditugu gauzak. Baina, pasa izan zait, bai. Liburu bat hartu da gogoratzea kantuak ari behira. Eta argazkik ez dakit zeinekin ditu, baina, Bai, lehenengo liburutik argi neukan, etortzen dian argazkilariak kontzertu eta kriston lana iteute, pasada bat. Oso lan bikaina iteute, guapo da dena emate du argazkitan, osea, hoi, ja, kristona da. Bestelare bai, Xabi. Bai. Eta esan, bueno, argazkiak sartu berritu pixkat, beraien lanare horri ikusteko, lehenengo liburuan Gaizka Peñafinen argazkia sartu genitun, eta azkeneko ontan ja daude saioak Gau Ilunak, Jon Iraundegi, José Pérez, bueno, asko daude.
Beraz, liburu honetan daude abesti pila bat, diskoan dauden abestiak ere liburu honetan daude? Baita ere, baina, bueno, beste liburuetan daude batean 12 abesti eta bestean 13 abestien letrak, osea, partiturak eta letrak. Hemen daude 13 abesti zaharrenak, bai Etzakit, Desolanos, Esne Beltzanak, nire azkeneko diskotakoak ere bai, baina gero 8 hauek ere bai aparte daude partituretan, osea, hemen daude 21 bat. Bueno, orduan goiuritan hasi gaitezke liburu hartu eta ikasi errasmatzen dugu. A ver. Lasai herrian, bira, oso kuriosua da, ze lehenengo liburu batan unian Alemania, Madrid, Barcelona, Ameriketatik, Sudameriketatik, eta erosi zuten liburua, eta askok bidali eta bideoa, bea soinua jotzen, nire liburu begira, eta esaten asko ikasi dutela, zenbakiekin, ezagitelako solfeatzen, eta beti eskatzen aurrengo liburuak, eta orain liburua iritsi zaienean, aurrekoan Berlingo lagun bat iritsi zaion, han ikasten da ona, bere etxean, eta bialdezian argazkian liburu berriak, bai. Ai, berdeu, guk bai. Zintzoak dira interpretazioan, ez dakit entzuteko aukera izan duzun, Xabi, duela aste batzuk bueltaka ibili izan Euskal Herritik, ozeanon bestalde, albiztur fandango hartu, eta ura giro latinoan edo bertsionatu zuen gizon baten duenua. Ez duz ikusi, bigarren kafean entzungo duzu, bai. Gertatu da, esango nuke Malbadi Aitaren fandangoa dela albiztur, eta beste giro batean. Bai. Ez dakit, zure kantuak ozeanoren bestaldera iristen direnean, eurek heltzen ote dioten zuke markatutako estetikari, edo doinu latinoa, edo erritmo latinoa murgiltzen ote den pixkat. Bueno, nik esan gaizu gauza bat. Nik egin nun hori ja. Abesti honekin. Bai! Inorretzan enteratu, baina deitu zian paranoiak. Bai? Joder, nola da bestia. Welcome to Tijuanan, bestian berzio egiteko, eta zati bat tian dago albizturren, justu zati variazioa. Variazioa? Bai. Baina jendea ez da enteratu. Ara? Jendea ez da konturatu, baina bai. Eta hori publikatuta dago? Bai, noski, bai. Nebeltza gateazun, garaten grabatu genuen, Amparokin, eta egin genuen, Tijuana, garai hortan Hernanin oso larri gebiltzan, Sagardote eta etortzen jendiakin, zeriutze zaie Hernani ez da gola legerik, kaletikan ibiltzen dira nahi duten bezala, eta egin genuna da, Tijuana nortez Hernani erabili. Ona, entzungo dugu, saio bukatzeko, bai. Orduan inigo, zuk hemen jarri guzu pianoa, hor gitarrita ukrita, eta txafalta zaigu. Bai. Sentitzet, baina, instrumentu batzukin borroka egiten da, tekitixarekin oraindik ez jarri borrokan, normalan soinu handia jotzen dugun jendeak, eukitzen dugu horako nagia. Xabi Solanoke partiturak idazteko daukan berdina guk, tekitixarekin jartzeko, ze inpernuko ospa deitzen zitzaion instrumentu horrek, badu, soinu handia jotzen dugun ontzat, zailtasun berezi bat, eta da, ospoa irikita izterakoan notak ez berin sonatzen dutela. Eta kosta egiten zaigu, eta horrendik ez dauka trikirik. Ja, baina ez da zugatik egutzako da. Ja, baina aukeratu mendozkezuen artean, edo Xabi Solanok izango du etxean, erabiltzen ez duen trikirik, eta karriko diguztuek ikasi barro duzu, Esan dugu, ikasi barro dugu. Ikasi barro dugu. Vale. Zaiatu berrea. Bai. Vale. Baina, erronka. Muga batzuk jarri barritugu. Helburu batzuk, hemen ez du balio, hasiko naiz trikitixi ikasten. Xabi Solano jarriko du mugarri bat. Denboraldia bukatuko du ekaina inguruan, ordurako Xabi zer behar lukete? Hemen abesti bat jotzea, da nontzago? Hori da. Ostras. Lortuko dugu? Bi hautsetara. Bi triki bi hauts. Ondoleo batek soinua eta bestia panderua. Hori da. Vale. Zen ezu. Jo ingo dugu harri eta erabakitze dugu. Vale, baina nik ez de kantatuko, Vale. Hobeto. Osea, denontzako, hobeto. Benetan. Zuegatik esatet, ez negatikan. Inigokin, no? Hoi da, Listo, ya está, bauko plana. Gauza esango izuet, nahi erronkau onartzen hemen erosonari nago. Nik abestuko zuekin, zuek rikitixea ikasi barrezu, Ez da egin nola ikustu zuen, baina. Lortuko dugu. Bueno, behintzat seiatuko gara guri nagiak ez ematen, eta, esperote bai oantxe nagiakin ez egotea, eta igual entzungo dugu lehenengo abestia, ez da? Zein izango da lehenengo abestia? Horain txari dara bakiten Xabi Solano, ez ditu zehaztuta ekarri, eta gauza garra da hori. Bira, egin dut kantu bat nire arrebantzako, eta hoxe jokoen.
Kris izena du. Venga, primeran. Xabi Solano badoa, gure set akustikora bidean, eta Kris joko digu segituen. Damutzen nahi naiz, aipatu dugun erronka honekin. Baina grabatuta geratu da, eta gauza ederra da grabatuta geratzen diren gauzak bete behar izate hori. Bueno, bale. Ai, ama. Esan dizuet, nik pintxo jotze trikitixekin. Hortik aurregia dena errez. Txaloak sartuko ditugu egukien ditugu. Hortxe, Xabi Solanoren lehena, bigarren kafeko akustiko hauetan, Kris izeneko kantua, eta badator berriro gure entrevista guneramen, joan etorrikoak egiten ditugu etengabe, baina gustora asko gainera, eta jarraitu beharko du. Ez dakite Xabi Solanok badakin, baina oraindik egokituko zaio gure sarraskiari aurre egite. Bai, baina geroxo. Geroxo kontatuko digu. Itxas bazterretan herri guztietan gure memorian Bueno, abestia hau arrebantzako zala esan diguzu eta gutxi aipatukan arreba, ze disko hau arrebarekin batera grabatu zuen, biak ahotsetara, zu esku soinuarekin, beatrikitxarekin, hirugarrengo bate bai badago. Esan, zemuz da anaiarekin, arrebarekin jotzea. Ui, barkatu, hemen hasi gara mikroak itxi eta irekitzen, eta horre morotako zuen. Listo. Bai, lehenengo diskoaten unien ere inotzu, ja nire arreba taldean zeon. Eta hortik aurrea, erabat onduan eukiet, ez? Kontzertuetan, gero noski etzakit garaietatik ja abestiak egiten ditudanean eta lehenengo pertsona entzuten dituna kantuak. Eta okeia ematen diana, ez? Orduan, nahitzako oso pertsona berezia da, beti ondoan egonda, eta disko hau egin dugunean, dena etxean grabatu dugu, dena etxean estudio txiki bat daukat, eta Kris eta bion artean egina dena, pandero batzuk hor Andersen Jose lagun batek grabatu ditu, baina bestela dana arrebata biok egin dugu. Eta hortik okurritu izitzaidan, beti txikitatik elkarrekin da ez genula ezer bion izenean, ez? Eta, bueno, egia zen behai sorpresaz arropatu zion, etzekin. Baina, bai, eske bio gea. Azkenean disko entzute bali mazue, Kristina eta bio gea hor. Esatean bezala, bazan garaiare, bai ez? Bio jartzeko eta grabatzeko. Bai, etxian aia dama txobatzen da egia esan. Baba dariela bilei. Hori da. Azken finen pandemiak bai gauza honak euki barritu, eta hause izan da, gauza honetako bat, ez? Grabatzen jartzea hau. Bai, ia zen eske oso gutxi kosta zaigu grabatzea, etxean geratzen ginean, mudantzear, eta mokau batin, grabatu, eta lase, etxean bezala. Haizu plan polita, da? Holan saiatuko dugu, bai? Holaxe.
Bai, duke bai. Perfecto. Bakizunik Kristinan musika eskolan egon da nahi zela? Bai, ni laguna gazkate, bai, ani biliala. Bai, osa, tekitisa ikaste Ez, lan ikasten horietan, ja aurrera batzuk inditzezu? Ikasten ez, baina. Bueno. Ja, trampa Nik uste trampa bestelakoa dela, izango zu norbaitan zai izateko itzakia eta... Claro, nik joten izan konpaineita. Akaso bilaguena jute bagearrixago ikasiko dugu. Eta azkarrago. Bai. Erronka horentzako. Zu, ikusi, nola itezuen, kaina, mugarri. Dingo dugu. Ja, bilagunan ez dago eskola, Adiós. Ni eta herriak. Bakazu. Bueno, 8 pieza ditu diskoak, doinu herrikoiak ekartzen dituzula esan dituzu, ze horrek esan dizu ja 4 abesti berri diala zuekin dakoak, 4 abesti klasiko, hor ariketa polita izan daiteke ere bai entzularentzat jakin gabe edo bilatu gabe zein dan zein, zergatikan seiatu zehare bai doinu berriak egiten eta ez bakarrikan etikoak. Bueno, askotan tokatu zait abesti batzuk egitea eta deneak jende asko pentsatzea abesti zarrak diala. Eta baita ere tokatu zait al revés. Abesti zarra jo eta neriak ote dian galdezka, ez? Eta pena iruditzen eta abesti zarra asko daudela hor galduko dian beldurra dakatela, ez? Ze, bueno, bere garaian trikitisa ikastea juten nintzanean hoiek ikasteko desiatzen oten nintzen, ez? Eta gaur egun etortzen dian ikasleak ez dute, ez da aipature egiten, ez? Orduan, iruditzen zitzaidan oso lan interesgarria kantu horiek hor jartzea betirako eta pixkat transkizio bat egotea, ez? Kantu horrena eta ikasi alizatea, eta jaketean horrena dan, eta bueno, iruditzen zait hemen daude 4, baina iruditzen zait lan bat badagola hor, gure trikitilari zaharrek ateatako kantuen partiturak egiten eta gaurko gazteei erakusten. Eta ez dugu ipatu, baina letrai behidare bai, betiko zure lagun bate bai agertzen da, ez? Lehenengo abestian eta azkeneko abestian, uste dara. Bai, horre bai daude 4 abesti daude letrakin. 4 instrumentalak eta 4 letrakin. Eta 4 horietatik 2 dira kopla zarrak eta 2 dira Jon Garmendia txuriakin egin danak. Simetria gustatzen zaizu, Kasu hondan simetria indetz nera arrebakin hora da. Horre bigea. Beraz, Xabi Solano eta Kristina Solano elkartuta, gauza ez da berdine. Eta Kristina markatzen du. Simetriaren behar hori. Bueno, produkzioari erreparatzen diogu. Antxonenea estudioan, etxean grabatu dituzue, zuekin Andersan Jose aritu da panderoarekin. Grabazio guztia uste tiron artean egin duzuela, baina hor izan duzue teknikari fina laguntzen, Aitor Saizar, gero, bueno, beste lagun eta saiontan ere izan dugun Peio Gorrotxategik esnebeltzako teklista eta Xabi Solanoren bakarka bibilidan ere teknikari lanetan izaten denak egin ditu Aieka estudioan nahasketak, masterizazioa elkarren eta guk disko ateratzen momentuan esango nuke edo momenturen batean izan genuen, alako zalantza friki xamar bat, behintzat goiurik izatzen, ostra, oso friki jarri zarete, eta, bueno, gurekin izatezen Inigo Etxarri hemen, eta siginen entzuten, eta siginen Etxarri eta biok, hori shaker bat ote da, hori maraka bat ote da, hori zer da, eta momentuak, bai, nahiko momentu frikirako amantzuen, eta entzun egingo dugu, hori urriaren 21 gertatu zen. Mira, nire urte betezetan. Bai, hau bai simetria. Ze ona! Abesti hontan? Hor badago marka bat. Ez da maraka. Shaker bat? Arrautza. Bueno, ez aquí. Nik lodi xamaren. Hoi da, shaker arrautz bat da. Shaker arrautza da. Baitu hor, lau bat, soinu ezberdinak atazetuna, eta... Lodi xamarra bai da, Bai, gero, etortzen da lagun bat perkusioa grabatzea, Xabi Azkarate, eta daka, baki nahi asko gustatzen ezkitela shakerrak, ni naiz fanatikoa, shakerrena. Albada, panderoa beti pastorre uzten dut, eta shakerrak sartzen ditut. Eta dazka shakerrak danetik, batzuk dia muteak ematen ditunak, segun ze aldeta jotzen dezun, da jotzeko ere erresagoa da gauzak egiteko. Da oso berezia. Mundu bat. Bai, eta ikasi berria dana jotzen, danak ez berdin jotzen dira, da pasote.
Hemen badaukagu bat, gatza eta arrozarekin egindakoa, hori ere, nahi bali moduzu, trikiarekin, panderorekin espaziat animatzen, shakerrekin. Xabi Solano ez da litzateke, triki shakerrekin. Bueno, pentsatuko dugu. Lasai. Bueno, behar esan du, askotan alboratu iten dula, orduan... Vale. Pista bat eman digu, aukera bat eman digu. Vale. Ni zeateako hande mendiken. Zozeatako da, baina, bueno. Ni, zain no. Atera sartu, diskonetan ebai, ahots batzuk sartu dituzu ez? Ja, grabatutako edo... Sampleatutakoak ez? Hemen ez. Ez? Ezkenekoan ez. Ah, Dios. Sampleatu dudan gauza bakarra da, bukaeran sartu dut gitarra bat, gitarra klasiko bat, a las barrikadas kantuarena. Bueno, kantuan egin dugu hor, Irlanda badao esaera zar bat, esaten zuna, gerra bereiek ez dutela ekarri, kanpotik ekarri zutela, ez? Eta pixkat hori ekarri dugu Euskal Herrira, zemen berdina gertatu da. Eta beti parraldea joten aizenean, nire lagunena abesten bukatzen dugu, a las barrikadas kantua. Orduan, sartu dut diskoa bukatzeko hortxe punto bat, dala, bueno, gitarra klasiko bat abesti hori jotzen. Hoxe bea. So kuriosua, Alemaniakoa argazkia behaldu zinean, santzian, ¿qué punto lo de las barricadas? Zitxun punturatu zantzea abesti zan, da. Bai, egia da Irlandan eta hor, a las barricadas, viva la quinta brigada, eta badazkatela, entatzen dianean Irlanda juteza eta, Euskal Herrikoa zea? Eta zizkizu hori, 36ko gerrako momentuko internazionalisten abeste hauekin, eta... Hala da, bai. Bai, parralden ere bai. Ez da oso urrutia gun beharikan. Ez da urrutia gun behar, baina batzutan asko usatzen zaigu urrutia jutia eta gertukoa ez... Claro. Ez ezagutzea. Eta, bueno, hor ikusten da, transmisio bat egon dela musikan, zen da omen, oaintxe bertan trikitixan transmisioa. Ondo dago, osasuntxu? Ondo dago, egia esan indarra asko hartu du, hain untza fenomeno bat izan da, eta pasada bada. Gero ikusten duguna da, ere bai, asko trikitixea tradizionalare asko bultzada handia aukidula, jendia asko entzuten hasi da. Eta nik esango nuke oaintxe baita ere lortu dala hoi, eta gaina trikitixea hartzea instrumentu bat beste dozein bezala, ez? Ze garai batean ni sakrilegio asko egindakoa naiz. Nere gurasoentzat eta lagunentzat, eta trikitixea bat gitarra elektriko batekin hastea zan, gaz bat ezintzana ikusi, eta nik uste hori dena ja normalizatu, arazka trikitixea ikusten dugu edozein lekutan. Eta edozein instrumentu bezala, instrumentu bada, edozein musikarekin nahazteko modukoa, baina aurre iritzi asko izan ditugu, eta euskalduntasunarekin eta folklorerekin lotu eta bazirudin trikitixak beti ere panderoarekin, eta oso mugatu da beratzu izan, ez? Bai, arregarria da. Gaina instrumentu herrikoietan berriena deu, osea, eta neko arraro da. Baina, oain nik uste lortu da labe, eta ni alde hortatik oso pozik, osea, ikuste oso ondo dagoela instrumentu horrentxe bertan. Hain dago ondo, gu desiatzen ari garela ura berriro entzuteko. Bai, entzuko dugu bigarren abestia? Bai. Bueno, bai ez. Xabik nahi bali modu bintzat. Bai. Zein izango da bigarren kantu, Xabi? Jo, eski ez dakit zein. Lasai, zoaz eta antzaudela sai guzu. Badoa Xabi Solano bigarren kantua jotzera, naiz irratiaren bigarren kafeko elkarrizketa akustikotan, esan gojiri. Xabi Malbadik, oain dela gutxi atera dula disko bat, soinu txikia trikitixa zaratago. Eta guain komentatzen eginela berbizirik dagoen ezagun bizik, bida. Zorionez, aspaldi hontan badira, asko trikitisa beste esparru batzutara eramateko rock horretan izan direnak, eta posten gaitu. Ea Xabik zea joko duen sorpresa kontatzen ote digun.
Nire dulce morena, eskutik heldu idazu, eta zure etxera laguntzen utzidazu. Baltzean irri, soroen sirri dena iluntzan. Mila izarri, begira sarri ez du iluntzen, neska laguntzen. Zure aitari esan lagundu dizudala, baina nire eskuak poltsikoan neuzkala. Batzean irri, soroan sirri dena iluntzan. Mila izarri, begira sarri ez du iluntzen, neska laguntzen. Bidasoa Euskal Herrian badago, bihurtzen ari zeuna geroz eta arontzago. Muga sortu zizkiguten gu sortu baino lehenago, eta muga hoiek haustea gure eskuetan dago, gure eskuetan dago. Bum! Bueno, garbi geratu da, benetazko txaloak gustokago ditugula bestelakoak, baina beste batzutan Xabi sartu ditugu horrelako txalo gezurretazko batzuk, eta ezkigu asko gustatzen. Beraz, hiru bagara ere hemen txalo egiten, ez da Baina, balitxekua nik behin eskatu nizun, eta entzun genuen. Entzun dugu, bai. Behin baino gehiagotan eskatu dituzu horrelakoak, ez da lehenengo aldi izango, eta nahi aztu baino lehen Xabiren mikro irikiko dugu, eta trikirenak etxiko ditugu. Ze sarraskia dator. Sarraskia. Oendik ez duen. Sarraskia. Hoi da. Egingo du montaje txon bat. Bai, berdeo. Ander Zubillaga gure lagunak akustikoetarako kantutxo hori ondo grabatzen digunean, gero akaso etorriko da bisitan, ze prestatu du gitarra akustikoarekin entrevistatik espazio akustikorako bidetxo hortan, musikatxo bat, oso polita, baina ondo grabatu eta bialdu berote zigun, eta esango diogu, Ander. Vale. Xabi Solanok eskatuko dio. Vale. Urrengo kontzertuan. Ander... Sarraskia dator, eta sarraskia zer den nork azalduko du? Nik.
venga. Bueno, tortzen diren artista guztiei, iten dugu hor, etxeko lanak inda etortzea eta letrak aztertzen diteu, eta esaldi pare bat aukeratzen diteu, eta batzutan galderak indatoz esaldi horiek, eta bestetan uste dizugu, zuek azaldu. Bomba. Bai, nahi ez zutena, letra horri buruz. Orduan, hasiko gara, ermita baten aurrian abestiakin, eta nahi asko gustatu zait horko esaldi bat, dala, zenbat alaitasun kabitzen den behatzak zututako dantza doinu batean. Zenbat? Zenbat, bitu. Kontuatu nintzen, pandemia garaian eman itxun kontzertu batzuk streamingez, eta lehenengo eman unean, ze alaitasun, bialtze zizkiaten bideo batzuk, alaitasun bat, sukaldian dantzan, Aiona Monekin, denak farrez, eta zer dan, holako egurrezko kaja txiki batean, soinu atatze horrek ja entzute utxeak, zenbat transmititzen duen, eta jendean nola jartzen duen. Ez hori bakarrikan baizik, eta Ferminekin da kanpoa juten izanean, da Euskaldun askokin topatzen izanean, soinuan hotxa entzute utxeakin jan errez jartzen zian asko gogoratzen zielako hemengo garaiak, ez? Orduan, dara, pasada bat. Gero baita ere, Japonak gote ginean esate zuten bai, nola posible horren kaja txikitik hainbeste soinu ateatzia. Bai, kriston zata ateatzeu. Kriston volumena bat ateatzeu. Orduan, ez dakit, nahi nun kantu bat egin triketixean inguruan, triketixeari omenaldi txiki bat. Eta, hoxeate da. Osondo. Lehenengo proba gainditu. Bigarrenarekin. Bigarrena. Udazken iluna barra, hasieran entzun deula. Eta da esaldi bat, dela, itxas ertzeko area, maitale biak pareak, Espaingorrian trabatu dira maitasunaren sarean. Nik Espainia gorri margotitut gaur abestiago entzun da, prest etortzeko. Aizu ze polita. Bai, abesti hau kopla zarba da. Gu txikitatik abestu dugu. Gero disko batean eba dago, Zabaleta eta Imanol, espaldiko kantu bat. Eta bueno, da trikitilari guztik ezagutzen daun koplak. Orduan, egin dauna da, abesti hau batera, ez? Kopla da zarra, baina abesti guztia, abestia da zarra, hoi da, dena zarra da. Nazten nahi nintzen. Dana zarra. Bale, orduan, azkenekoakin jarraituko dugu. Askatasunaren besoetan, zerbait komentatu duzu honi buruz, esaldi bat, asko gustatu zait, konplejuz beteta gaude beti kanpora bea, bestearena bailitzan gurea baino hobea. Konplejo asko ditu Xabi Solanok? Konplejoa gaur egun nik uste dano da kaula, ez? Zer gauzitxeko garaian beldurrez gaude, ze gaur egun egurra emate gute leku guztitatik, eta gure etxetik hasita. Iruditzen zait, egi hutsa dala. Egi hutsa da, eta ez da ni bakarrikan baizik, eta danoi gertatzen zaigula iruditzen zait. Zalantza da. Bai. Sarraskia gaindituta? Gainditu du, errez gainera, Emango jazue, Gabonetako sarraskia, Gabonetako... Badakizu zeinek idatzi duen, saioan ari ginen bitartean, Marcos Estebanek eta esan du, galdetu Xabiri, olentzerotako, ekarriko diran. Olentzerotako? Bueno, bintzat, familikoak elkartzea eta ondo pasatzea, eta lasei egotia. Horrekin dena, egina dago. Nik beste gozat eskatu nahi dut. Bai. Marcosen katxopo bat. Marcosen katxoporen pixu asmatu aldu inork, bai, asmatu. Oaindik, Bai. Osa, amairuan esango du. Amairuan esan zuen. Bai. Ez que aizote Marcos da, ni ez enteraz. Ez que guztako Pini. Pini. Guztako Marcos, bueno, bi gauzak. Marcos Esteban Pini dena. Pini dena da. Gure sukaldari, musikari denatatik. Gobeti Pini. Aipatu dugu, saio agurtu horretik entzungo genuela, oraindik kantua joko du Xabi Solanok, agurtzeko, baina aritu gara, albiztur gora eta bera,
Eta hemen zuzenan ari ginela, nik uste dut, ura topatzeko eta bere tokira eramateko aukera ere izan dudala, baina ea ba, hemendik ote dugun. Welcome to Tijuana. Welcome, welcome. Baua! Esango nuke entzun da askok bagenuela konturatuta akaso, ez? Ba, gero saio bukatzeko osorik entzungo dugu, buen rollito Anparanoiak Esnebeltzarekin egindako kolaborazionen kantu hori, baina Xabi Solana agurtzeko, zera, ez katxopo, ez olentzerotako pari, eta ez ezer, kantu bat eskatuko diogu. Hirugarrena eta azkena hau baldakizu edo bidean pentsatuko duzu ere, Xabi? Zagit. Ba, mila... Nere mundu politikian tajo. Venga, ba... Eta xeikerra? Handaukagu, joko duzuko, Juri? Nik ez zuk. Ui, zer kompromisoa. Zuzoaz, xeikerran bila da zerbait egingo du. Ezker eskuko mikroa kargatzen jarri dugu, ze batean bateria geratu zaigu, beraz jarriko digu berriz ere Xabi Solanoren trikiari ezker eskuan mikrofono hori, eta pres gara, Xabi. Zoaz lasai eta gero handik agurtuko zaitugu. Hemen dago. Hor dago xeikerra. Eta zugoko duzuko, Juri? Ez nik ezakit jotzen. Ikusi entzun horpegia, ja. Baina, kompromiso handiegia ez dute den niretzako. Ja. Xabi, uste dut ezker eskuko mikrori piztu egin behar dela, ezta? Ez da iristen ari eta garrantzitsua da, ba, ezker esko entzutea. Hamen bai. Piztuta dago, Piztuta dago? Bai. Ados, ba, aurrera. Nahi duzunean. Ego aizean ama berriz zurean oroitzapen asko dira zerura beira eta orain hemenago geroz eta laiago nire mundu politxiki hontan izar bati begiratu zuzarela desiatuz nirekin zaudela sentituz Nabila metxintan nirekin hemen zaudela eta esnantzian faltan somatzen zaitut Nabila metxintan nirekin hemen zaudela eta esnantzian faltan somatzen zaitut Zure irudia dago zaruan izarrez beti zinen bezalaxen orain ere irribarrez eta orain hemenago geroz eta laiago nire mundu politxiki hontan izar bati begiratu zuzarela desiatuz nirekin zaudela sentituz
nabila mentxetan. Nirekin hemen zaudela, eta esnantzian. Faltan somatzen zaitut, nabila mentxetan. Nirekin hemen zaudela, eta esnantzian. Faltan somatzen zaitut, faltan somatzen zaitut.